Arratsalde guztiok eta ongi etorri San Juan Jaietako dantza solde txapelketa honetara 2026-kora. Pozgarria da beste urte batez zuekin ere hitzordua hau mantentzea, gaurko eguraldia dela eta badakizu leku aldatu dela eta eskertzen dizugu hala eta guztiz ere hitzordu hoxe bera mantendu eta babestu izana. Erraniko gugadak antolatu du beste urte batez, Gipuzkoako dantzarien biltzarrarekin elkarlanean eta gaur arratsaldean Euskal Herriko dantza ondarearen beste erakusleio aparta izango dugu. Gaurko txapelketan, 16 urtetik gorako 10 bikote arituko dira eta bikote bakoitzak 8 pausuko fandangoa eta arina eskainiko digute. Eta esan bezala lehiaketa guztietan bezala aurten ere eta gaur ere sariak izango ditugu. Guztira 4 sari banatuko dira, lehenengoa 4. hasiko gara, garaikurra eta 200 euro, 3. saria garaikurra eta 220 euro, 2. saria garaikurra eta 250 euro izango dira, eta txapeldunak, lehenengo saria eskuratzen duenak, txapela, garaikurra eta 300 euroko diru saria irabaziko ditu. Eta jakina denez dantzariak ezin ditugula musikari gabe ulertu, agurtuko ditugu gaurko zuzeneko musika emankizuna eskainiko dizkiguten musikariak, txistulari eskainiko digu sartzeko mesedez, Idoia Zorena, Jon Azorena, Julen Berraza eta Nire Azorena. Eta trikitilari eta tandero joleak ere izango ditugu, Eider Garro eta Araiz Elizalde ikusiko dugu segituan. Eta gaurko epaimaia, hemen atzean dituanak, Gipuzkoako dantzarien biltzarreko 3 kidek osatuko dute, Arantxa Garin, Xabier Mendizabal eta Katerina Artola Urren. Eta orain bai, protagonisten ordua da, dakizuen bezala Euskal Herriko jantzi tradizionalak soinan dituztela eskainiko dizkigute beren dantza emanaldiak, eta gaur bertan oraintxe minutu gutxi egindako zozketaren hurrenkeran eskainiko dizkigute piezak. Beraz, fandarengo horekin hasiko gara, eta leheneko bikote izango da, Nora Davila eta Julen Lertxoliz Zuzurpil eta Astea Zutiko. Txalo bero bat eman dugu. Bigorren bikote kideale gaztetik eta aztekitik datoz, Irati Olaizola eta Malen Arri Zabalaga izango dira.
Hirugarren bikotea Jone Arriaran eta German Arangur ikusiko ditugu gaur ere Azpeitik. Laugarren bikotea agurtuko dugu Onditzesuna Ola eta Gorka Granado, Bizartza eta Sopelati, txalo bero bat.
Hurrengoak ere Azpeiterrak ditugu, Nora Izpuru eta Iker Zabala, txalo beroa. Seigarren bikotea, Lezotik datorrena, Ane Janarena eta Endika Oso.
Zazpikaren bikotea, Elene Astiazaren eta Oier Arriaran, Azpiterrako bere bai. Aurrera. Ikusiko dugun urrena Gelitzotik datoz, Intza Erauskin eta Mikel Esnala dira.
Urrenak ere azpetik datozenak, ane Lazaro Baster eta Laiene Ezama dira. Eta azken bikotea, Margarena, Izalo Aranbia eta Egoa Aizpuru Azpeitiarrak.
harina fandangarekin bukatu dugu eta eskerrak emango dizkigu Hernaniko Eremu Euskal Elkarteko txistulariei, Jon Anselmo Egiazena, Julia Beraz eta Iñigo Artelukin. Eta musikari aldaketa egingo dugu. Eta sartzeko eskatuko diegu Eider Garro eta Araitz Elizalde trikitilari eta panderilari. Lehen egin dugu lurrenkera berean, beraz Nora Davila eta Julen Lertxuliz Zurkil eta Asteasutu Idakozenak izango dira lehenak. Txalo bero berei. Bigarren bikote ere prest dugu, Irati Olaizola eta Malen Arrizabalaga aurrera, Legazpi eta Azpeitizian.
hirugarren bikotekidea agurtuko dugu Jone Arriaran eta German Aramburu Azpeitik. Gaurko laugarren bikotekidearekin joango gara, Onditz Esnaola eta Gorka Granado Lizartza eta Superatik.
Gure gaurko bosgarren bikotean Nora Izpuru eta Iker Zabala dira, Azpeitik diatoak. Urrengo bikotea, Lezotik datorrena, Ane Jaunarena eta Endika Osa. Txalo gero, mesedez.
zazpigarren bikotearen txanda, hauek ere azpeitik iratoztenak, Helene Astiazaran eta Oier Arriaran. Hurrengoak, Intza Erauskin eta Mikel Esnaola Lezotik.
Ane Lazaro Baster eta laien ezama ikusiko dituko segidan Azpiritik datoz. Eta orain bai, gaurko azken bikotea, Izaro Arandia eta Ego Aizpuru Azpiritik datozenak. Txalo bero. Dantzale bukatu dituzte beren lanak, 10 bikote izan dira, eta baduten meritua ez. Hor bero hau duzu, pentsa hemen hortza gainean dantzan, izerritan eta gainera fokazioan, beraz, txara zaparra da mesedez gaurko 10 bikote. Eta dantzale beren lanak urtean, etermeiren lana da, beraz, erabakia hartu bitartean errepasatuko ditugu gaurko gorbanatuko diren sariak. Laugarren saria izango da Garaikurra eta 200 euro,
Hirugarrena garaikurra eta 220 euro. Bigarren saria garaikurra eta 250 euro. Eta lehenengo saria eskuratuko duena, bikote txapela, garaikurra eta 300 euro jasoko ditu. Segidan ezagutuko ditugu saridunak, baina badirudi epaimaiak hartu duela erabakia, eta beraz baitu 2026 hontako Hernaniko Solte dantza txapelketako saridunak. Baina garaikurrak ematera eta sariak ematera igotzeko eskatuko digu mesedez Aitor Guitziri, Aitor kultur zinegotziari. Txalo ero, mesedez. Estenatoki goxo eta bero hontan hartuko ditugu laugarren saritik hasiko gara. Laugarren sarian irabazleak, garaikurra eta 200 euro jasoko duen bikotea, Nora Aizpuru eta Iker Zabala Azpeitarrak izango dut dira mesede. Hirugarren sariaren irabazleak, garaikurra eta 220 euro. Ane Jaunarena eta Endika Osa lezotik datozenak. Zorionak! Bigarren sariaren irabazleak, garaikurra eta 250 euro, Jone Arriaran eta Germán Aramburu Azpeitik, zorionak! Eta leheneko saria, txapela, garaikurra eta 300 euro. Onditz Esnaola eta Gorka Granadoren saku. Izarko eta kooperatik barratu. Zorionak egote. Sariduna guzi, baina zorionak batez ere parte hartu duzuen guztioi gaurko eguraldiarekin ere baduzulako minutu bikoitza. Eta eskerrik asko gaurko gitzordu ere, bestera etorretzailetan guztien. Zorionak. Eta horrezko dantzateko estatiko dizuegu, horretarako urritu dezkigu Hernaniko Herri Musikalkarteko txistulariak, beraz nahi duzuenean, zuena da taula gainean.
Eta eskerrik asko bertaratzen guztiei, Aniko Balari, Gipuzkoako dantzariak biltzarrari, musikariei, epaimaikidei, parte-hartzaile guztiei, eta esan dagoa, datorren urtean ere mitxezko zaituztegu, ea giro ez hain eperean bada ere, eta hori ez zaino eta gozatu pentsar.